Bideo honetan, aitzineko bideoan sortutako kredentzialen gutuna horrekin zer egin ikusiko dugu. Hortarako edukara joan gara, edukako portalera, eta hor gutun horretan agertzen zaizkigun erabiltzaileak eta pasaitzak sartuko ditu. Edukan sartzen den lehenbiziko aldia baldin bada, sistemak behartuko gaitu datuak aldatzera. Hau da, lehenbiziko aitzineko nuen pasaitza jarri beharko dut, eta sortzerakoan berria kontutan hartu beharko dut izan behar dituela bai izkiak, bai zenbakiak eta gutxienez 8 karaktere. Idatziko dut orai daukan pasaitza, hau da kredentzialen gutunan zagoena, eta orai sortuko dut berria. Ikusten dut daukan indarra neurtzen duela, eta erraten dit orai aukeratu duten pasaitza honek indar erdiko, hori gero eta karaktere zailagoak jarri, lortuko duzu indartsuagoa izatea. Orai edukan gaude eta hemen ikusten dut nire Googleko kontua zein den, bai? aleireoter@educacion.narra.es eta cambio de contraseña, aldatuko dut menua euskerara, aukera badagoela hor eskuinetara, goitin, euskeraz jarriko dut. Eta orain ikusten dut pasaitzaren aldaketa nondik egiten den. Klikatzen dut pasaitzaren aldaketa, sartuko dut. Nik nahi dutena ez dit eskatzen aitzinekoa, eta errepikatuko dut, baiteren egurtzen dit indarra, eta onartuko dut. Ja, badakitenez, nire kontu horrek izanen du nik oraintxe jarri dioten pasaitza. Kontutan hartu erabai gauza bera, letrak eta zenbakiak izan behar dituela, eta gutxienez 8 karaktere. Orduan, badauzkagularik gure datuak, saiatu behar dut irekitzen nire kontua. Adibidez, Gmailera joanen naiz, saioa hasiko dut, eta hortarako hor ikusten duzuen korre hori beharko nuke. Jartzen dut erabiltzailea, eta dena ongi badaie, pasaitza jarriko dut, eta kontuan sartuko naiz. Kontuan sartzen naizen lehenbiziko aldia baldin bada, olako ongi etorria ematen diten gutun bat aurkitiko dut, eta aitzinera joateko nahi eta nahi ez onartu beharko dut. Onartuta gero ikusten dut ja korrea martxan dutela, eta hau izanen zen egin beharreko pausuak.